Amorebieta-Etxanon gara, Amorebieta-Etxanon hasi eta amaituko da itzuliko 5. Amorebieta-Etxanon gaur itzulia eta uztailaren 3an hemen Frantziako turra izango da, irtere izango du. Herri honetan Frantziako turreko 3. etapa, gero Lapurdiko hiriburuan amaituko da, Baionan. Gaur itzulia esan bezala eta itzulian ibilbide bihurria. Izan liteken bihurri nabai antolatu dute inguru hauetako muino eta koskak sartu dituzte, Xavier, ibilbidean, hasteko hor izan duten muniketan, atxitua eta oraingoa etapa Parise mendate ingurura, gero berriz belarrinak izango dute, hautzagan ezaguna ere hor dago, jokorako gomite erakargarria dauka gaurko profilak. Anaia bikia ez gaurko etapa ordekan amaituko delako, baina Masa Bilabonakoaren azken kilometroen tankera izugarria dauka gaurko etapa. Beraz, gutxi gorabehera txirrendulariek zer topa dezaketen jakin badakite, eta urera arriskutsu izan zen, tensio handia izan zen, ez zuen gauza handirik erabaki, gero helmugan ere diferentzia txikiak izan ziren, baina jokorako, eta ikusten da gainera, zenbait taldek amaieran ez ezik hasieratik erakutsi dutela jokorako borondatea eta naia, eta azken kilometroetan, uste dut binegori kontraribak ugaritu egingo zaizkiola. Errepidera jo horretik, abiatu horretik, jasotako eritziak eskainiko dizkizuegu Mikel Bizkarra eta Mikel Landa dira gaur aukeratu ditugunak. Hemen kilometro ugari egin dan hau ez, entrenatzen doan tokitik izango da etapa, dana oso ondo ezagutzen dut, eta bueno, espeziala izango da, eta beste puntotxo bat emote eskun horrek, eta bueno, hor aurrean egon algaren. Oso zaila da, ez? Oso indartxu dago, turreko irabazlea da eta favoritoa da, baina, bueno, saiatu beharko gara. Pozik nago, ez? Ondo aurkitzen ari naiz, gogotsu nabil, eta, bueno, biharko etapari begira esperantzarekin. Hortxe Mikel Landa saikapen nagusiko 2. Mikel Landa maillot bereziarekin izango da gaur ibilbidean, erregulartasunaren liderrari dagokion maillotarekin izan ere, atzo aldaketa izan zen, Alex Arenburu galdu egin zuen, bineko irabazi zuen maillot hori, baina bineko horiarekin dabilenez Mikel Landa izango da erregulartasunaren liderraren maillotarekin, mendikoarekin, Jon Barrenetxea, horrez da aldaketarik gazterik onena, Eskilmose da, gauza estu daude Eskilmose eta Magnatiren artean, irterako irudiak ari gara ikusten. Amorebieta-Etxanoko irtera giro harrigarriarekin, udagiroa, bete-betekoa gainera, gaurria aurreko egunetan ez bezala, gaurria bero, Xavier, eguzkipean bero, gaur itzalbila, denok ere. Eta uste dut gure jantzietan erantzematen dela, aurreko egunetako freskotasunik ez dela eta bero gehiago dela. Edoze modu txirrendularintzako ez du honek ere kalterik, izugarrizko berorik ez dago, eta gainera leku askotan behintzat, ospel inguruan edo basotartean eta biliko dira, eta ez zait iruditzen temperatura honekin, kexu askorik izango duten. Zalda izango alde derra dago, euripean ibili edo horrelako giroarekin ibili, aste guztia daramago, giro zoragarriarekin. Etenaldi labur bat, eta bagoaz errepidera. Buru belarri. Eta zuzeneko irudiak. Eta zuzeneko irudietan gogoratu lasterketa buruan Soudal-Quick Stepeko 2 gizon ditugula. Remika baina eta Matia Cataneo. Matia Cataneo arnasa luzeko mutila da. Eta Remika baina, Xavier, esango nuke, aurrekoan erakustaldia egin zuela, erakustaldi harrigarri egin zuen, Remika baina, lasterketa buruan kilometro batzuk egin zituen. Egin gainera, buruan, gurpilean lagun bat zuela. Sasoian dago Remika baina, eta Alfontxo aipatu digu, orain urrena ondarroan ederra egintzuela talde honek, errematea gainera alakoa izan zen, irabazi egin zuten etapa, gaur urrunetik mugituta ze ondorio uzten dituen, gaurko eraso honek. Ausardia izugarria izan dute behintzat. Eta gusta dut bikote horretan oso zehaztuta daudela bakoitzaren eginkizunak. Orain lehendabiziko kilometro luze hauetan pelotoiari atera dioten diferentzia guztia Remika bainak egindako esfortzuari esker atera diote. Morrontza lanean erabat murgilduta dabil txirrendulari frantziarra. Bera gainera erlojuaren kontrako saian ondo biltzen da. Distantzia oso luzeetan moldatzen da ondoen gainera. Eta horregatik orain Paresira bitartean iruditzen zait indarrak guztiz ustu egingo dituela Matia Cataneoren mesedetan. Matia Cataneok beste profil badu, mendatetan hobeto ibiltzen da, arnasa luzekoa da, gurpilean doa, aldian behin behar bada erreleboren bat edo beste eman dio, baina Matia Cataneo esan genezake indarrak gordetzen ari dela. Ezkutuan uzten, gero azken kilometroetan
eginkizun hori seguraski bakarrik burutzeko ahalegina egingo duelako. Berarentzat ibilbidea gaiztoa da, baina Matia Katanok arazo bat dauka. Batez ere sailkapen nagusian ondo kokatuta dagoela. Minututik gora atzerapen txikia dauka Binegorekiko, eta ez soilik Binegok, baizik eta beste zenbait txirrendularik, beste favorito batzuek ere aintzat hartuko dute, gertuti zaindu nahiko dute, badakite ibilbidek zen zati horretan Matia Kataneo berak ere behera egin dezakela, eta horregatik uste dut orain antzean daudela, baina Matio Kataneoren edo Soudal Quick Step taldeak proposatu duen ekintza hori arriskutsutat jotzen duten une erabakiko dutela atzean ere lanean hastea, eta seguraski euren helburua guztiz zapuztea. Baina gutxien Soudal Quick Step taldeak egin duen proposamena oso ausarta da, eta iraganeko ondarruko kontuak gogoan, gaur ere lorpen handia erdietxe nahi dute Lefebreren mutilek. Ikusi duzue, Muniketan lasterketa buruan nola pasaden, hemen duzuen, atxituako pasaera, Jon Barrenetxeak hemen puntutxo bat arramazkatu du. Kabaina eta Kataneo, minutu eta zazpira, Matia Kataneo, 17 minutu eta 36 segundora dago. Remi Kabaina, Santetiengo TGBA, Remi Kabaina, errojoaren kontrako espezialista handia, baina iesaldietan. Baitza zoragarriak lortutakoa. Eta pelotei buruan Jumboko ordezkaritza hemen da. Aresi izango dute hurrengo mendatea. Erretiratuak bestalde, Kontxi, Feline, Bandenabel eta Eduard Prades. Jarru algoa, Eduard Prades, katalana. Eta atzean ikusten da Fermin, kezka Jumbo Visma bakarrik ez, salkepen nagusia lehiatu nahi duten beste gizon batzuek eta beste talde batzuek ere badutela. Horregatik ari dira lanean. Mikel Landaren taldekideak, Barin taldeko ordezkariak eta Mateo Sobrero eta Simon Yatessen taldekideak, Jaiko Alula taldeko txirrendulariak ere. Beraz, Matia Kataneo uste dute aintzat mundu guztiak hartu duela, diferentzi hori badakigu pelotoiak erraz jan dezakela, baina ibilbide honetan lana beltz eginda, atzo ere ikusi genuen hori baino diferentzia handiagoa, ia 7 minutukoa sekote bati nahikoa aixe zapuztu ziola pelotoiak, baina gaurko ibilbide horretan pelotoian ere txirrendulari asko ez da izango lan egiteko gaitasunarekin, eta horregatik diferentziak izugarri igotzea baino uste dut erabaki zuzenagoa eta hobea dela orain bezala nahikoa motzen edo lotzea, eta horretan ahalegintzen ari dira Jumbo Visma taldekoak, Jaiko Alulakoak eta Barin taldekoak. Jumbo gainera uste dut Rohan Denisek atzo izandako eroriaren ondorio utzitako zuloa betetzeko zailtasunak izan ditzakela, taldetik bertatik esan baitikute oso sasoi honean zegoela Rohan Denis, eta Rohan Denisek badakigu pedalkolpe zorrotza duenean zen olako lanak burutu ditzazkeen ibilbiderik gogorrenetan. Beste bat, errepideatuen zerrendarako. 71 kilometro, giro argiarekin, eguzkia indarrean, eta temperatura 20 gradutik gora gaur. Lasterketa buruan Kabaina eta Matia Kataneo talde bereko bi gizon itzuliko hirugarren etapan ikusi genuen. Amasa Bilabonan amaitu zen etapan, Ika bategian amaiera izan zuen etapan Remi Kabaina eta etapa egin zuen, eta berak jaso zuen gero etapa amaieran saiatunaren saria. Bigarren agerraldia du gaurko hau, taldekideak gurpilan hartuta gaur, Remi Kabaina, Kataneo esan dizugulen, arnasa duzeko mutila da. Urte batzu badera matza, Lefebrerekin. Education First eta Carapaz. Richard Carapaz. Esango nuke, Xavier, Richard Carapazi buruak agintzen diola, gorputzak ez diola ematen ordea. Esango nuke, Richard Carapazek duen arazo handienetako badela, oraindik sasoirik onenean ez dagoela. Eta bat, sasoirik onenean ez dagoenean, errekuperazio ere beste zaildu egiten da. Nabarmen ikusten ari baikara, itzuli honetan gainbehera izaten ari dela. Bai Labastidan, Leitzan eta Amasa Bilabonan erregulartasun onarekin ibili zen. Amasa Bilabonako amaieran deno dakiguan elkarren artean trabatzear ketziola bat ere mesederik egin, baina atzo pot egin zuen. Atzo Santortziko helmugan 74. postuan sailkatu zen eta orain arte itzulien izan duen atzerapenik handiena izan zuen. Eta atzo ikusi genuen Education First taldearen intentzioa beste bazela. Rigoberto Uran eta bereziki Esteban Chavez La Asturianan gora erritmoa jartzen aurrenekoak izan ziren,
eta mugimendu garbi iragartzen zuen Richard Carapazen erasoa zela helburua, baina Richard Carapazek atzokoan huts egin zuen eta atzerapen handia izan zuen. 3 minutu eta 26 segundura helmugaratu zen, talde handien helmugaratu zen, beraz uste dut horko arazo nagusia errekuperazioarena izan zela. Horren bestez, ahaleegintzekotan Richard Carapazek urruneko erasoaren batekin edo etapa garaipenaren ahalegin horretan moldatu beharko ditu bere helburuak, sailkapen nagusirako ez da. Gernikara bidean da, honetan, lasterketa. Eta 4 minutuko tartea, oso tarte polita da, baina urren komentatea, etapa komentateri gogorrena da, Paresi, ikusiko dugu. Zer moduz moldatzen den aurreko bikotea. Uste dut bikotea hutsa egingo da. Ez zait iruditzen Kabainak bigarren maila komentatean eta orain arte egin duen lana kontutan hartuta Matia Cataneorekin jarraitzeko modurik egon hori iruditzen zait behintzat. Orain arte behintzat lankargarik handiena Remi Kabainak izan du, azken kilometroetan, jarrelegoetan eta beste modu batera hasi dira, baina tira ikusiko dugu. Lehen iruditu zait behintzat, kilometro asko eta askotan irudia irera bidali aurretik Remi Kabainak eraman duela itxurari gabe iesaldiaren zamarik handiena eta horrek ero kontuak eskatuko dizkiolakoan. Gernika pasa dute, baina berriz ere Gernikara bidean dira, muru eta atzen utzi dute, eta Paresi igo behar dute, gero Arrieta eta Herrigoititik barrena berriz ere Gernikara egiteko. Gernika eta musikan izango dute urrena, esprina, etapako aurreneko esprint bonifikatua. Hemen orain ikusten ari gara Jumbo taldeko txirrendulariak ahalegin handiari direla egiten. Izan ere hor badira Jumbo Vismak orain duen talde egiturarekin azken kilometroetarako Crashbay, San Omen eta bereziki Attila Valter izango ditu, baina aldez aurretik erreko ditu gero azken kilometroetan lanik egin ezingo duten beste txirrendulariak. Hau da, Hofstede eta Lenreise. Horregatik, aurki Paresi gotzen hasiko direnez, bi txirrendulari horiek, Hofstede eta Lenreise orain inderrak ustetzeko eginkizunen izango dira, ahal izan ezkero aurrekoen gana gerturatzeko, eta ikusten ari gara, 4 minutuko langa hori ere apurtu, eta segundu. Punturaino lagundu aldion, baina gero esate baterako bakarrik taldekide bat eraman du 22ko talde batean da, beraz, bihar ikus da zelako mendatea deko guzun horretik, nik usto Barein talde bat, Movistar talde bat, Jon Izagirre berak ere, pixkate urrunetik hor dagoa bota alduela bingegarreri, eta ikusiko dugu zelako, sorpresak egon aldiren biharko etapan. Bai, biharko etapan talde batzuk aipatu ditu, Beñat Intxaustik, Xavier, sailkapen nagusia lehiatzen ari diren taldeak, bereziki, baina hor beste talde batzuk ere sarlitezke tartean, Education eta hauek, etapa garaipena helburu hartuta, denek dute azken aukera, denentza da etapa proposa, den hankaz gora jartzeko moduko etapa, askok eta askok, zegaldurik ez dute izango gainera. Uste dut gainera gaur esate baterako Richard Carapaz ez da bat ere jokoan sartu, eta atzo ikusi zuen seguraski gorputza ez daukala ondo, baina gaur errekuperatzeko intentzio izango zuen, eta behar bada bihar hila labezi zirte dozart egiteko intentzio izango du Richard Carapazek, bera txapelduna handia da eta itzuli honetatik zerbait gustagarriarekin aldegin nahiko luke. Beraz, bere moduan, bakaso Daniel Felipe Martínez eta bihar hasieratik jo lezaken txirrendulari bat baino gehiago dago, hori bai uste dut, biharko etapa gogorrena izanik, gogorrenak beti gizonik indartsuenari egiten dio mesede, eta horretan binego menderatzea iruditzen zait oso zaila izango dela. Baina hor, apustua benetan, 3. posturako dago, Mikel Landa ere seguru xamar ikusten dut 2. baina 3. posturako 8 txirrendulari daude 9 segundotan. Eta hor orain Eskil Moses hartu da, Jon Izagirreren aurretik, Izagirreren eta Sobreroren aurretik hartu duen gainsariari esker. Mikel Landak, sailkapen nagusian 2. segitzen du, 13 segundora dago, entzun egin behar dugu, Mikel Landa gure mikrofonoan baita. Arratsaldeon, gaurko aurrealdean ikustetu gaur ere, gustura ez da, gaur adi egoteko eguna zen. Bai, etapa gorra izan da, egun guztia gora eta bera, abiadura ere handia izan da, eta uste dut, eliminazio lasterketa bat izan dela, ez? Azkeneko kilometroak, arriskutsu xamarrak ziren, kontu zibiltzeko moduko abintzat? Bai, egunero aurkitzen dugu olako ibilbideak, eta prest gaude. Eta ikusi da, ez da, gaur ere, 10 bat lagun onenak antxe aurrean. Bai, hori, danok pizkate bonifikazioi begira, elmugako ere bagainsari begira. Eta biharko ze gorputzaldi hankak zer moduz? Lehenengo egunean hobeto zeuden, ez? Minduta daude dagoeneko, baina, bihar
dana jokatu behar da. Hori da, bihar zu hasiera-hasierazik egongo da. Bai, etapan motza da, danok ondo ezagutzen dugu eta hasieratik lehiatuko da. Eskerrik asko, Mikel, zorte hon. Bigar postuan, Mikel, Beñat, azterketa bide egiten, Egia esan oso ondo ikusten diot, konfiantzarekin, badaki Vingegaard pizkat bere gainetik dagoela, baina nik uste bihar Mikelek etapa zelako da ikusita ezagutzen du bai igorak eta jaitsierak, badaki Mikel ausarta dela, taldea ere Neil Stephensekin nik uste taktikoki ondo jokatzen dakin taldea dela, eta gero ez daki Jon Izagirre batekin ere daukan harremana, edo beste batekin egin alduen aliantza horrek, pizkat mesede egin aldiola, ez da, Vingegaarren aurka egoteko. Bai, Fermin. Aurrera, Alfonso. Gurekin dako liderra, Jonas, bindigo, good afternoon, Jonas. How was the stage? It was a tricky day. Yeah, it was actually a very tricky day, a very warm day. It's a strong breakaway, only 2 guys, but most likely the 2 strongest guys of the peloton. So we had, how do you say it? It was a big fight to just bring this breakaway back. And once again, I have to thank my teammates for bringing it back and for sacrificing everything today. And they did an amazing job. And the last stage, the Queen stage, is tomorrow. How do you feel? Oh yeah. Tomorrow is the last stage. It's always a big mess, if you can say it, in the last stage here. I've done it now 3 times, and every year was a big mess. So yeah, tomorrow we'll just have to do everything we can to try to defend the jersey, and then we'll see by the end of the day. Thank you very much. Thank you. Hortxe Jonas Vingegaarden hitzak, taldekideen lana eskertu du, egindako lana oso egun gogorra izan dela, lan eskerra egin behar izan dutela, eguneko 2 protagonistak harrapatzeko, eta biharko egunaren inguruan, azken egun gogorra dela, eta dena emango duela maillot horia defendatzeko, eusteko. Jonas Vingegaard, lider sendoa da Jonas Vingegaard tur garailea. Beñat Intxostik berak itzuli aurreneko 10etan 3 aldiz bukatu zuen, podiuma behin Euskaltel Euskadiko maiotarekin. Beñat ez dakit, ziklista denak ari direzaten, oso azkar doazela. Azkar baina beldurtzeko moduko abiaduran, eguna joan, eguna etorri. Hala iruditzen zaizu, kanpotik antzematen duzuzuk, dagoen abiadura hori, dagoen su hori. Lehen ustot Zaiberrek esan duela, Voltureko itzuli guztietatik, ez dela gon etapa bat ere, iesaldian helduena helmugara. Horra zer esan nahi du, atxean oso askar doazela eta liderrak beti dabiltzala etapa disputatzen. Horrez gainera ikusten ari gara ere datuak objektiboa direla, igoretan oso askar dabiltzala, igoretak guztien rekorrak egiten ari direla, eta zer esanik ez, Vingegaard, Roglic, Pogacarren maila, zelako maila batean daude. Landa bera, ikerragarrizko mailan dago eta ez da kapaz Vingegaard bateatzean izteko. Beraz, egia da, oraintxe bertan ere hitz egiten Artetxerekin, Ineos taldeko preparatzaileekin, eta esan dit datuak ikaragarria direla. Ez bakarrik irabazlarenak, baizik eta lehenengo 10-15koak ikaragarrizko datuak indabiltzala danak. Beraz, ondo gaude ez, gauden lekuan eserita. Beñat, numeroak ez dute begiratzeko. Bai, hori da. Kanpoetik erraz ikusten da, nik hori barrein izaten dut, baina gero hitz egiten Omarrekin edo Castroviejorekin izaten dutek ikaragarria dela. Egun guztian topera ez, baina, eguneko 80 doazela egun guztia. Zuk korritzen zenuen garaitik, aldatu dena da, errojupeko horik ez dagoela, gainsaria dagoela, horrek ere beste garrazia bat ematen dio lasterketari, beste bizitasun bat. Bai, desberdintasuna. Eta aurten, arraten amaituko ez denez, aurretik dago jo beharra, aurretik dago ahalegin du beharra tartetxo bat egiten. Nik uste dut biharko etapa ikusita Vingegaardek esan duen moduan defendituko duela duen guztiarekin ikusten badin badu taldekiderik ez duela berak joko du erasoa eta harrapatu izatela aldutenean. Azkenean ez dago defenditzeko ezagorri berik ataka jote baino. 2010ko itzulian izan zen Beñat Intxausti gure gonbidatua itzuliko podiuma nahi luke beste behin 6. Gure protagonistak Jon Izagirrek, Inigo Lasa. Hementxe daukagu sailkapen nagusiko beste gizonetako bat, Arratsalde on Jon, gaur ere aurrekaldean. Bai, hala egon behar, ez dela seinale txarra.
ikusi da hor lehenengo 11ak gaur ere batera oso tarte gutxirekin. Bai, genekien gaur ere batez ere amaiera hori oso bihurri izango zala eta gogorra, baina, bueno, oraindik jende esente gaude hor, sailkapen nagusian burrukan, eta, bueno, bihar ikusiko da. Ez da inor despistatu, Mateo Sobrero momentu batean atzean gelditu da, eta zuri ere ikusi zaizu tiraka, beraka. Bai, genekien azkeneko jetxirari oso zaila bihurria zela, eta, bueno, askoetan hobea da horretik jutea atzean gelditze baino. Eta, biharrako, zer gorputzaldi, ze asmo? Bueno, gogotxu nago, azkeneko eguna da, ondo ezagutzen dugu ibilbidea, eta gogotxu nago, azkeneko indarrapurrak xautuko ditugu. Aurrek urteko errepikatzeko asmoz? Bueno, ontxe firmatuko nuke, ez da erreixa izango, baina, bueno, saietuko geha. Zondo eskerrik asko, Jon. Elu Getxarra, iaz irabazi egin baitzuen arratean, irabazi eta gero podiumean, bigarren koskan geratu zen. Jon Izagirre, bainat, lehen aztu gintzet, baina zorionak eman beharren gara. Bigarren zaita izan zara, beraz. Astean, Oso ondo, bizikletarako betari baldago, bizikletarako betarik, hartzal duzu. Denpora bai gogoa gitxi. Gogo gutxi. Dagoen apura potzen du, bai, gitxi, bai. Apurka. Eskertzen dizugu, egindako bizita, segi ondo. Oso ondo, mi esker. Baina tintxausti, aztu gintzait, baina tintxausti, zornotzarra, musikarra, zer esango dugu? Musikarra. Musikarra, beraz gure ikusentzuleak. Hor askotan, zornotzarra esaten dugunean, berala izaten ditugu deiak, musikarra esaten dugunean ere bestaldetik izaten ditugu deiak, baina tintxausti musikarra. Hori da. Esan dagoa, baina, izan ondo, eskerrik asko. Inigo Lasaren mikrofonora egin behar dugu berriz ere, beste euskaldun bat baitu, beste euskal herritar bat, Omar Fraile, Santurtziarra, aurrera Inigo. Hementxe gaude, Omar Frailerekin. Bueno, Omar, arratsaldeon, ¿qué tal ha ido la jornada hoy? Duro, resumen, así que la verdad que ha sido un día realmente duro, el calor, la carretera, todo el ritmo que hemos llevado todo el día ha hecho que el final se haya, en un repecho de 500 metros ha explotado todo y bueno, pero bueno, contentos. Lo hemos intentado, no ha podido ser y bueno, eso nos quedamos. Se ha ido rápido y a ti se te ha visto también con buenas piernas. Sí, conocíamos muy bien toda la zona y sabíamos que la parte final, ir adelante, pues nos iba a hacer esa ventaja. 1000 caídas, 1000 cosas podía haber y preferíamos estar adelante sin riesgos y que Izan iría tranquilo. Y Castroviejo y yo, que conocíamos muy bien, pues hemos preferido coger el mando y evitar riesgos. Has comentado Izan, me imagino que sería hoy jugarse la etapa con Izan, ¿no? Con este final. Sí, este final es muy rápido y al final creo que era la mejor baza para nosotros y bueno, pues por eso hemos decidido ir todo con Izan. No ha salido, pero como te digo, nosotros estamos intentando todos los días, ayer también tiramos, hemos vuelto a tirar y mañana pues intentaremos otra vez la fuga. Mañana la fuga, mañana ¿qué intenciones hay? Mañana todo el equipo a la fuga y a ver qué pasa y si se puede pues a reventar la carrera. Eskerrik asko, Omar. Lehertu, lasterketa lehertu, bihar esan dugu, hilara biziko etapa da. Patxi Bilar, arratsaldeon. Bai. Patxi Bila Movistarko prestatzaile nagusia daukagu hemen. Patxi Bila, Enrik Masekin eta Guerreirorekin izan da Movistar azken kilometroetan lasterketa buruan. Etapa zer moduz, Patxi? Barruti zer moduz bizi izan duzu, Espero ginen pixka, etapa gogorra, mugitua, dakigu, bueno, Bizkaiako kosta. Etapa errezik ez dago, Ez dago, baina ez dago errezikan, eta gaurkoa bagenekin, bueno, Bizkaiko aldeko kosta guzti hori, mina handi egiteko iten duna. Nik egia esan gaurko etapa biharko etaparako, bueno, lehenengo platera izango da, eta gaurko honek hankatan marka utziko du biharko. Mas ondo, mas burura pasa eta halako imintzio pare bat egiteko gai izan da, Enrik Mas, hori animatzekoa da, Patxe? Bai, atzo, bueno, pixkat hor Mikel eta Bingegarrekin egoterek entzuen izan, pixkat nik uste gehiago ezankan gatikan, baizik eta, bueno, kolokazioan asunto gatikan, duda pixkat izan zuen biek jontzienean, gero atzetik atera zen, sartzeko puntxoan egon zen, baina, bueno, baki golako mailatan, eta bi korredore puska, hori diren bi korredore puska atzetik llegatzea ez dela erresa, eta pixkat hor duda horrekin editu zen, eta gaur aldiz, bueno, ikusi gora aurrian, ondo, egia esan nik uste dute bere konfiantzarako gehiago zela mineitiko baina, bueno, ondo dago. Gorputzalde honarekin eta gorputzalde hona beharko da podiumeko borroka horretan bizirik irauteko, ze hor jende asko dago, une honetan podiumerako aukerarekin. Bai, bueno, nik uste dutenok espero ginoela azkenengo egunera horla llegatzea, sailkapen nagusia oso estu egon da, eta bai, bueno,
estu dago, aukera baude eta biharko etapan nik uste dut ikusi zuen izugarri ikusiko dugula. Patxi, iruditzen zait atzo eta gaur Zuhurxamar jokatu duzuela, aurpegia behar den unean bakarrik emanaz. Movistar taldeak zein intentzio dauka? Bihar hor batzuk esan duten bezala lasterketa lehertzeko, Alex Aranburu hor daukazue, Ruben Guerreiro ondo dago, Gorka Izagirrek lanbidea oso ondo ezagutzen du, Enrik Masen errematea nahiko zenukete. Baliabideak baditu Movistar taldeak lasterketan hankaz gora jartzeko? Bueno, talde orokatu dugu erabat eta talde ondo dago ere, bai. Hori oso garrantzitsua da biharko etaparen aurrian, gauzak planteatzeko, ez. Gainera, bai atzo eta bai gaur pixkat zuhurtzia jokatu dugu, bagenekin, batez gaurkoa desgaste handiko etapa izango zela, eta bihar gaurko etapak eragin handia izango dula, beraz, gaur horre hon gara, asko mutu gabe, pixkat biharko energia altxatu nahien. Alex Aranbururen inguruan, hitz egin nahi nuke, Patxi, aurreneko bi etapetan 4. 3. etapan 10. postu ikaragarria izan zen gainera, Amasa Bilabonakoa. Atzo aldiz, egin zuen, aurren espero genen atzo Alexen etapa zela esaten aritu bai ginen. Egun guztian eta... Bai, nik uste dut atzo bera maila hona mantzuela, baina benetan Euskal Herriko itzuli honetan dagoen maila ikaragarria da. Eta berak atzo oso igora hona intzuen, bere balia den arabera, baina egia da bere aurretekan mehetze lagun zeudela. Bera, gutxi gara kontatu ginen, 20. korredora izan zela, eta ezin izan zuen aurrekin egon, baina sasoi honean dago, gertatzen dena da, gaur ere bai, guantxe pixkat korredorekin hitz egitena, dagoen maila eta erametuten abiadura izugarria da, eta gaur egun dutxik dundalitza hori da, gu ere bai espero ginen aldez aurrean egoten, baina numero behiratuta eta aurren zintzekoan ikusitare, nik uste dut bere tokian egontzela. Guk Amasa Bilabonakoan ez genuen espero azaldu zen lekuan ikustea, ez dakitan hankaltzatzeko erabakiri getzen uten hartu, ez zote zen egokiagoa izango, hanka zertxo bat altzatu eta atzorako utzi indar guztiak. Minutu bateko esfortu izango zen, minutu eta 20ko esfortu izan duzen, eta horrek nik uste dute mina hondirik ez duela egiten korredorari, eta behiatu garraziok. Nik ez dut uste atzokoaren esplikazio azalpena eren eurindako esportu hori izatea, baizik eta benetan aurrekoak oso azkari guztutela. Tensioagatik batez ere, etapan, azken minutapikoko esportzu harren aurretik izan zen guztia, etapa guztia izan zen ibilbidean nola joan zen ikusita, derrigorrez tentsio ikaragarria akumulatuko zutelako horregatik esan dizu. Bai, hori hala da, eta argi dago horrek eragina izango duela, baina Euskal Herriko itzulean gaude, bere etxean korretzen dut, eta etapa guztia lehiatuko ditugu, etapa guztia lehiatzen saiatuko gara, eta horra jongo gara. Hor da bien bitartean Eskilmose gazterik onena gaur bonifikazio hartuta, orain 7 segundora du, Brandon McNulty eta Felix Gol. Garaipenerako, Patxi, maiotoria sendo xamarrala, Binego Estalferrik, azken turri irabazlea Binego Estalferrik. Ez, nik uste dut, orain gozmentza ez dugula akats kikienari ere ikusi, ez dugula ikusi inongo, oso indartxo dagoela erakutsi behar zuen guztietan. Baina, biharko etapan badakigu gauz asko pasatzea da, eta ikusi ditugu gauz asko pasatzen. Eta beraz, berak ere bazion turrian ere bai, Galibierren inorrek ez duen uste gertatu zena gertatuko zela, eta gira. Patxi, menderatzekotan non menderatu daiteke Binego? Buruzburuko lehian, ala berak esan duen bezala, azken etapa berak korritu duten guztietan nahasmen utxe izan dela, nahasmen horretatik errazagoa, bere zailean errazagoa izan daiteke? Argi dago bat-batekoan eta buruzburukoan beste guztien gainetik handagola, erakutsi du. Zailtasun txiki batean jarri izan nahi diogunean erasotu du eta bakarria joan da, eta beraz horrek esan nahi du. Oraingoz behintzat argi dago bera dela indartsuna, eta beraz horrek eramaten gaitu beste aukerara dela. Karreran hasia, alik eta gorrena odunta beto, taldeare berak ez dauka oian daukaten talde maila, eta beraz, ziurrenik urrututik isolatzea izango litzateke lehendabiziko pausua, eta gero ikustea. Eta nahasmen horrek nondik hasi behar du? Hasieratik, krabelindik, igueretan ez ezik, Gorlan ere Alex Aranburuk eta Jon Izagirren mina handi eragin izan dute, non hasi behar da? Zein da zure arbelaren marrazkia? Lehen eta
alik eta lehen hasi karreran mugitzen, karrera gogortzen orduan be. Baina gero elmugara joan behar da. Ez dut, oraingoz bera ere indartsuena da, beraz, isolamendu hori, uste dut, karreran herrialdean eman beharko zela, gero handikan, norbaitek isolatzeri lortzen baldin badu, elmugara joateko aukera izateko. Patxi, talde bezala ere, helburu txiki bat badukazue, aurreneko unean taldeka saikapenean aurrena zineten, horri ere heldu beharko zaio ez, alba da behintzat, ez da erreza izango baina. Ez da erreza, ez da helburu nagusia, baina argi dago baldin bador pozik hartuko dugu, eta oraingoz, saikapen nagusia eta etapa lehiatzen saiatuko gara, eta aber horrekin taldekako sailkapena datorren ere, eta baina dena perfecto. Beti izaten baita gustagarria eta gehiago, taldeko prestatzaile nagusiarentzat taldeak maila eman duela ikustea. Taldea maila ari da ematean, Patxi, iaz ez bezala urten beste alaitasun batekin zabiltzaten. Bai, pasan urteko batez ere uda parte esango nuke ni. Hasieran ziren gaizki ibili, Alejandrokin batez ere, baina hori da. Baina gaizki pasatzen uten gero. Bai, uda gogorra izan duzen. Uda gogorra izan zen taldeantzat, baina egia esan ere bai, horrek gero indartu ingaitu talde bezala, eta egoera zaila hartatik gaur egungo eta urte hasiera etorri dela esan genezake, eta beraz da, bizia ikaspen bat da, eta ikaspen horretan pasan urteko momentu gogorroiek aurtengo Movistarra eman digute. Errojupeko saiorik ez, gainsariak aurten, eta esprinetan ikusten dugu. Zenolako joa, zenolako lehia, segundo gutxi batzuk arramazkatzeko, jende ez dago ez erruzteko. Azken esprina azkenean Gregoar, Godi egin dugu, Frances Jaieko Godiren antzeko gorpuzkera dauka Gregoarek berak ere, Gregoar izan da. Eta bineko ez dago ez erruzteko, ez errez. Ez, ni uste dut gainera horre bere lehi psikologikoa bai Pogačarrekin, eta batak alde batean da bestaldean jo nahi dute, bakoitzak, bere indarra erakutsi eta diren korredor puska horiek besteari erakutsi, ni ere hemen naiz. Patxi, mila esker, segi ondo, segi gozatzen. Mila esker zuri eta nahi duzun arte. Hemen izango gara. Mila esker. Nahi duzunean, hor daukazu. Eskerrik asko, Patxi. Zuei. Movistar taldeko prestatzaile nagusia, Patxi Bila. Eta aurrera ingo dugu, etapa higitak irabazi du, esprina ikusi behar dugu, esprina ikusgarria iruditu zai, Xabier, errepikalde ikusi eta zenolako nagusitasunarekin irabazi duen, non jo duen aurrena, nola iraunduen, eta esan duenik, dela bat, beti esaten duen aurrelako tartea izaten denean aurreneko biren artean, aurrena higita, bigarren bere itzala, eta hirugarren postua ezin emango dugu, Baioliri, baina esateko modua da. Alegia, errez irabazi duela, tartearekin irabazi duela. Beste batzuek esaten dute, itzala baino, bigarren inorrez, eta ondorengoak. Baina egia esan, gehien bat harritu nau, zeinen luze jo duen eta zeinen ondo eutsi dion higitak lehen da biziko posteriori. Haize alde zuten, eta askotan horrelako esprintetan haize alde denean, batek esprintak benetan sinistuta abiatzen duenean, inor menderatzea asko kostatzen da. Beno, aurrengo gonbidatu aurkeztu behar dizuet. Aitor Siloniz, arratsaldeon, Aitor, aspaldiko. Arratsaldeon, aspaldikoz. Bizi direnak azaltzen dira, eta hemen zarazu. Bai. Amore beta etxanora etorrita, hemen bertako ziklista izana, ziklista hoia, Siloniztarrak, anaiak, aita ere ziklista izan zenuten. Osaba Joan, hori da. Osaba Joan, Josu anaia, zu, ze martxa, ze bizi martxa. Bizikleta munduan egia esan Siloniztarrak orain ez dira azaltzen, ez dakit, jarraitzen duzuen, distantzian jarraitzen duzuen, hori odolean eramaten da, eta hori, hala izango da, jarraitu egingo duzuena, ez da distantzian izan. Bai, jarraitzen dut, baina, lanakin egia esan temporazkorik ez dau, eta orduen lasterketape gedute gutxio dauz, hau Amoribetakoa suspendidu izan, Llodio, Urkiola, eta orduen azkenik gatu da itxuli hau, arrate kendu zan, ero Eibarkue, eta jarraitzen dugu distantzire bai. Aitor Silonizek berak ere itzulia ezagutu zuen. Aitor Silonizek, orain Xabierrek argituko dit, hala ezpada, baina aurreneko etapa batean iesaldi harrigarri egin zuen, ez zuen
Oso gutxigatik, ez zuen etapa irabazi oso gutxigatik. Nontzen, oinatin altzen? Oinatin, 2000 urtean. Gaur egun, pentsa 23 urte joan dira, eta gaur egun txirrindulari zale diren gazteenak ez dira gogoratuko, baina gogoratzeko moduko iesaldia burutu zuen Aitor Silonizek. Bultzaka taldea, zaleak, geu, denak izan enten, eta nork eta gero Massimo Kodolek eta pelotoiak aurre hartu. Bai, zalea zinen, iesaldiak harrapatzen eta iesaldietan ibiltzen zalea zinen, Aitor. Bai, azaltzeko aukera bakarra hura zen egia esan, iesaldiak harrapatzea. Bai, azkenien garbi neukan, ezta? Goian amaitzen bazen aukera oso gutxi izango nitula. Bueno, Tour de Porreneria zinun lehen mailako etapa baten. Superbes ez altzen, Aitor. Superbes, bai. Memoriz ondo zaiz, bai. Eta orduen, kontrarrelojetan bez, eta pista de iguale, izen nintzen eiztariz, bai, ezta? Akinain egun konkretu batzutan horri izen behar nintzela. Eta beti urrinetik ataketan aben, eta bai, hor kilometro batera, astu egiten dira, Portugalen beste behin bai beste kilometro baten barruen, Frantzin bai beste baten kilometro bire. Bai, zalea zinen. Pelotu estutu zenuen, zenbait. Borrokala dize. Bai. Etorkizunekoan ez altzien aurreneko bostetan, Superbesen etapa irabazi zenuenean, nik uste sailkapen nagusian. Laugarren. Urte asko dira, Fermin, ja, astu gauzak. Tartetxo bat, egingo dugu Aitor, Alex Aramburu du, Inigo Lasa, lankideak. Bueno, hemen gaude Alex Arambururekin, arratsaldeon Alex, zenbuz joan daguna? Bueno, hasieratik oso gorra izan da, iesaldin pare bat saiakera ditugu, eta gero atzetik egun osoa sufritzen. Gaur, esaten zen, egun hasieran iesaldirako eguna proposa zela, baita esprinan amaitzeko ere, ikusi da, ez da, gizon azkarrak ere azkeneko kilometroetan saiatu direla, ez, aurreko talde txorretaran sartzen. Bai, oso etapa gorra izan da, ez, aurretik gaina bikuik estepekok errentapolit jartu duek, gero atzetik oso fuerte joan barra izan dugu harrapatzeko, eta azkeneko ibilbide honekin gaina, dana asko gogortu da karrera. Bigarren multzuan zinen zu, hor metrotxo batzutara izan duzu hor gertu, begibistara baita ere lehenengo talde hori, pena ez da, etapa lehiatzeko, hautagaia bazinelako? Pena, baina, azkenen ezin izan dut, ez da izan ez kolokazioatik izarre, indar falta izan da, así que, holaxe egun batzuk. Enrik taldekidea ikusi da lehiatzeko dagoela, erasoa eta guzti jodu? Bai, azken galdapan ikusi eta moitu indala, alare grupo handixen barra junda, así que danak nahiko paretxu darela ematen du, así que, bihar egun politia izango dela ematen da. Eskerrik asko eta animo azken egunarekin. Eskerrik asko. Etapa hundia dago, etapa erabakigarria, naiz eta bineko ikusten den, dena edo ia dena bideratuta daukala. Aitor, 7 urte egintzen dituen profesionaletan, 7 Euskal Teleuskadirekin, hasi eta bukatu. Josuk ere, beste, Josu gazteagoa, geroxago pasatzen, baina gehiago irauntzuen, eta ark ere uste du 7 egin zituela. 7, bai. 11 hilabeteko diferentzia dugu, eta bai. Eta zuen garaiko itzulitik gaurrengo itzulira, zer, antzematen da aldea, Aitor? Bai, irteran egon gara, da hizkuntza bakarria pelotoian uste dute asko aldatu dela. Eta lehen estatu mailan egozien hainbat talde, txirrindulari gehiago esan, batez igual Europa mailakoek lasterketan egotez parte hartzen zabien, eta oin ikusten da asko globalizatu dela dana. Zein irabaziko du, Aitor? Biharko etaparen gogortasuna kontuan izan da orain arte ikusi duguna aldamenean jarri eta ze emaitza. Ematen du zure ariketa horrek? Ez du ematen oso horraz da dela. Ez dakit, gaur bai ikusten izan da, irtetzen zala mugitzen guztileri, ematen da oso horraz da dela, ez da? Turreko irabazi da, eta ikusten da forman dagoela, nik uste dut berari hasiko dela. Tur garailea. Itzulian, bai, besteak baino gehiago dela erakutsi du, baina baina dintxosti berak esan digu, Xabier, biharkoa bezalako etapa batean, norbera ez ezik, taldea ere prest behar da. Eta
Beinatek zalantza bezala, egin duela iruditu zait Jumbo Fismaren inguruan. Nik ez nuke Nik ere ez. Nik hor Omen, Krasvik eta Hungariarra hor ikusi ditut. Eta gaur ere ikusi dugu behartzenean. Jaiko Alula taldeak ere lana egin duela, eta bierrera izango da interesen bat, iesaldiren bat sortzen baldin bada pelotoian lan egingo duen horbait. Eta gero uste dut, binego sekulako abantaila daukala. Ikusten baldin badu, talde jokoan menderatu egin dezaketela, atzo egin zuena egin dezake. Berak erasoa jo, berak aurrera egin, eta buruz buruko lehiara mugatu dezake lasterketa. Eta horretan uste dut garaia aterako dela. Beraz, Aitorrek esan du, turra irabazteak sekulako heldutasuna ematen dio txirrindulari bati, ataka estuan dagoenean nola jokatu behar den jakiteko. Eta jakituri hori ere hortxe dauka. Beraz, uste dut, edozein ertzi begiratuta ere binegok sendotasun izugarria daukala. Beste guztiek daukatena baino ere handiagoa. Horari ikusten, Jaiko taldea, pelotoi buruan jarrita, hori Aitor, hori zuen garaian ere, gertatzen zen. Talde bat lanean amorratuta aritu, adarrak hautsi beharrean eta gero ez errez. Baina egin beharra dago, probatu beharra dago. Bai, eta ganera, igual horrepe bai egin daue politia ez da, ze bestela izango esan danak gehi batek adierazten da modu, soso behatuko zan esan ongo estrategizari, eta nik ustot txirrundula izan politia egin dira olako gauzak, ez da? Bakotxak ideia batekin urtetzen dau, eske bestela dena berdinekin urtengo gazain bezan ongo lasterketarik, eta olako gauza bai, pasetan ezin da, oinbe bai. Amori eta txanon gara, itzuliko 5. etapa hasi eta amaitu den lekuan, prestaltza dute, Aitor? Uztailaren 3rako, ez da gero izango hemen Uztailaren 3an, Turreko 3. etapa abiatuko da hemendik, Lapurdiko hiriburura joango da Baionara. Hala? Zain izango zarete, zain eta irrikaz gainera zain. Bai, entzun gendu nien Turrek urtengo zabala hemen, komenta honotan, Josuri, ez da, nok esango eskun guri txirrindola izenda da, esan dozuen hori, beti dara mazu barruen, tur batek zorrontzatik urtengo zabela, eta itzuli bat, eta bai, irrikitan, herrize seguramente itxiko da bie, eta... Herria eta inguruak. Eta inguruak, esperientzi barri bat izango da, batzu posik eta bestazio du. Bai. Tapenatxoa, klasikoa, hor geratu zela, 2019an bertan bera, udabarri klasikoa. Gura ere egun polita izaten baitzen hemen inguru honetan. Bai, ez dakit, gizartia igual pixkat aldatzen doi, ez da, lehen musutru jente asko egotezan lanien, eta orain, lasterketa antolatzen da biena da, Ruben Manzanedo presidente dana, lankide dut, eta kristo lan egin dozu, eta askotan hitz egiten dugu jakimarik taberna inguruen da, eta musutukuta bientzat oso gorra da. 175 laguntzaile uste egon dizela afizinatu karreatan da junietan laguntzen, oso polite da, eta, bueno, anibetan jendie, baina gauzak aldatzen da gizarte baian uste dut. Eskerrik asko Aitor Zilloniz, eta eskertzen dugu, benetan, aspaldian elkar ikusi gabe baikinen, ondo zaretela jakin da, eskuminak, Josua Naiari eta gainerakoei. Izan ondo eta beste bat arte? Eskerrik asko eta nire postenaz, aspaldiko postenaz tortia agurtzen. Estimatua, Aitor. Aurrera egin behar dugu, eta aurrera Mikel Bizkarrarekin grabatu genuen Krabelingo igoera eskainiz egin behar dugu, biharko ez nonbait ez daukagu prest, ez dakit profilera bai, prest dago, beraz ikus dezagun Krabelingo igoera erabakigarria izan da zenbait ekitalditan, ze kontatzen duen Mañariarrak. Erne, Roglic aurrera ator, Erne Primoz Roglicekin. Hor antzematen aldapa, hor antzematen da aldapa. Azken urteetan son handia hartu du Krabelingo igoerak. Herri patenteak epaile lanak egin ditu itzuliko ondarreko ekitaldietan. 4 kilometroko aldapa da, batez besteko 1,10 pendizarekin. Aurten ere lasterketa hautsiko du. Aurretik azurki goten dela, hor labe bai, eta beti pelotoi oso hona ez da egizten, ez da azkenengo urtietan 50-60 pertsona heltzen die bertara. Hasitaineko lehengo kilometro hori zabala da eta oso azkarre egiten da. Hortik aurrera oso gogorra da, ez? Indarrak dekonak badauka non jo, ez? Eta pare bat deskantzio dauz, baina arnasa hartzeko ondo etortzen dienak, baina laburrek dienak. Azkenengo aldapa hori deskantzio bat pasata gero dator, eta oso nik uste gogorrena dela.
hemen lasterketa apurtuko dela, indartzuenak aurrera ingo dabe eta indartzuenen arteko borroka ikusiko dela hemendik eta Metaraino. Eta aurretik Azurki, Gorla eta gero Izua, Urkaregi aurkezpenik ez du behar biharkoak. Ila labiziko etapa, agurtu aurretik, lehiaketaren berri eman behar dizuegu. Itzulia irabaztako ziklistari gaztena zein izan da, Gorospe, Pello Ruiz Kabestani edota Gino Bartali, horra hiru aukerak eta hemen Usabiagak. Egune bezala hemen dauka. Etxandok emandako maiot zoragarria. Eta hau esan da, orain bai. Orain ia bagoaz, goratu nahi dizuet, bihar hiruretan ez. Lehenago hasiko garela. Ordu bite erdietan itzuliko azken etapa ikusgarriarekin eta erabakigarriarekin. Amore baita etxanotik besterik ez. Arratsalde hon eta bihar arte.